izuzketa experimentu bat. Hitz hauen gainean, eraikitako guzti-guztia deseraiki egin dut, lan hori hartu dut. Hitza biluzek utziz. Ika antzerki taldearen lana gorpuztuta ikusi ez duenak, nik uste izango duela bere mundu propioa eraikitzeko modua. Ikusi duenak ere bai, baina zailago izango du Begoña Mirengo Genolak antzestua osatu duenak edo Arrateri Itziar Ituño erazten duenak, ba, haiek biluztuta irakurtzea hitzok. Eta hiru, ariketa borobila izan da erabat. Eta enaiz emaitzaz ari, borobila izan da zirkulara den neurrian, hasiera eta amaiera den neurrian, ontatik abiatu zena, honetan amaitu delako. Niri egia esan asko balio izan dit, inoiz galdu ez dudan hitzekiko pasioa berresteko, balio izan dit hitz biluziak norko ere munduak irudikatzeko duen balioa berresteko, eta balio izan dit hitzak, hitzutsak barrenak astintzeko duen aldina berresteko ere. Bakarrik espero dut, koadernoa zuri irakurtzeko beta hartzen duena entzat ere, zerbaitetarako balio garri izatea. Badut zerrenda bat, balio garri horietan. Baina momentu justu dut basta edo bale egiteko ordua dela. Eskerrik asko zuei, burutazio berbildu eta berri emateko berrera bitzera. Horixe, bakarrik esateko. Thank you.